Musika zuzenean telebista saioa Gasteizko Geldorado aretora gerturatu da gaurkoan, Bazka taldearen lehen kontzertua ikusteko. Euskal Herriko musika eszenan ibilbidea luzea duten 5 musikari elkartu dira Bazka egitasmoan, musikalki punk eta hardcore erritmoetan. Gaur gurean, basoaren ilunean dantza. Estrikaia taldearen garapen bezala sortzen da Bazka taldea. 2019an gure Estrikaiako lehenengo atsedenaldia, etenaldi egin genuen, bateri joliak beste proiektu batzu zituen eta taldia utzi berra zeukan, orduan besteok ere aprobetxatu genuen atsedenaldi bat hartzeko, gindoa zelako 7-8 urte gelditu gabe. Ritmo nahiko ondilan, kontzertu asko ematen eta bidai desente egiten eta erabaki genuen momentu hona zela atxeden bat hartzeko. Atxeden horrek harrapatu zigun gero pandemiak eta orduan gero arrankatu nahi izan genunean uste baino gehiago kostazte egun. Gure arteko, taldekideen arteko kilometro kopurua ere badaolako, toki ezberdinetan bizi gehalako. Eta elkartzia eta danok beste taldea dazkau eta beste gauza batzuk, orduan uste baino zailagoa izan zen, pare baseak ere genituen ez genuen lortu eta orduan ekin genion izango zana Estrikaian urrengo diska osatziai, bateri gabe. Eta kantuak bakoitzak egiten genituen etxean kantu zirriborroak osatze genituen eta gero elkartze ginen tartian behin taldeko laurok horrei forma emateko. Eta ja pixkat 16-17 zirriborro genituenean, ikusi genuen ja bazala momentua norbaitekin hitzein eta ja bateri joliangan pentsatzen hasteko. Printzipioz oraindik jarraitze genuen Estrikaian diska bat egiteko bezala. Eta hor galder sartu zen, proposatu genion, animatu zen, eta bera sartu zenean ikusita musikalki ere aurreko diskotan baino salto handiagoa zeola eta partaidetan ere ja Estrikaia sortu zutenetako bakarra zeola, hasi ginen komentatzen igual izena aldatzea ere aukera baltzen zitekela. Egia esan, protagonismo gehiegi ez genion eman, izena nahi ez genion garrantzia handik eman eta grabaketa arte jarraitu genuen berdin, orduan disko honek atera altzun Estrikaian izenean edo ez. Ez genuen komplejo handirik izan musikalki aldaketa handia inizanana, baina aldi berian izen berriena justifikatzezun horrek ere bai. Ferrek esan zidan bateria premian zeudela, diska egiten hasiak eta bar, eta esan nion momentu hona zelan eretzat, jotzen nahi nintzelako desente, eta bai esan nion bialtzeko. Azkenean ez badut sentitzen, ezin dut gehiagia aportatu ere ez. Eta egia esan, bialdu zizkidan zirriborroak hor ja antzematen nuen zegoela zerbait ezberdina eta zerbait pasatzen zela kantu horietan. Eta gogoakin hartu nion diskari. Aurretik jorraturiko giroak badiren arren, Bazka nortasun propioa duen musika egitasmo berria da. Taldeko 5-tik 4 berdinak izan da, ekin ezina da soinu batzuk horreotia, nortasun bat hor dago, lehendik landu genuen nortasun horrek hor jarraitzen dik. Baina, bai jarraitu dula, gero gauza berriak jarraitula eta hor berri hortan laguntzen dik pixkat, lehen baino komplejo gutxio egiten aldaketa handiagoak ginen izaten eta horreik geha, oraindik lehenengo kontzertua orduan nortasun hori oraindik eraikitzeko dakau. Konposatzen hasi ginelarik ez genekien hau Bazka bilakatuko zenik, beraz hasi ginen Estrikaia moduan pentsatzen, baina baita ere zerbait ezberdina egin nahian. Eta horregatik sortu dira kantu bat dago oso punk hardcorea, beste batzu desberdinak, eta guk nahitara bilatu ditugu ritmo desberdinak, intentsitate maila desberdinak eta hor noski kriston espazioa dago bai guretzat, gitarretan gauzak sartzeko
hautsarentzako nola ez, eta inkluso jakin bagenu hasieratik hau bazka izango zela, agian eramango genituen gauzak urrutirago. Bai, hori ere gustatu zitzaidan, erakarri zidan, ez? Azkenean ez zala hardcore old school diska bat. Gauza pasatzen zirela eta bazegoela hor bilaketa bat. Eta ritmikoki kantuak joko asko ematen zutela kantutik kantura. Eta bazegoela hor, ez zala aspertzeko moduko diska bat. Ez entzuteko eta ez da jotzeko ere. Orduan, egia esan bateri jole batentzat, perfecto. Izan da opari bat bezala, ez? Asko disfrutatu dut kantutik kantura. Diska exigentea da ere bai. Eskatze dizu hor fisikoki ere behar denean egotea, eta gero ere sormen aldetik ere bai saiatzea, ez? Gauza berriak aportatzen edo ikuspuntu desberdinak edo dena delakoa. Eta bai, egia esan momentu honean harrapatu gaitu, ez? Batari eta besteari. Bai, egia da Estrikaien ja azken diskan, ja hasi ginela jolasten bestelako ritmoekin, doinuekin edo bai, musika motekin eta oraingoan are gehiago. Bai, ja ez dago apenas kantu azkarrik. Lehen abiadura baldin bazen gure ezaugarritako bat, orain intentsidatea beste norabait bideratu edo bai. Eta hala egin genuen, eta gero konturatu ginen, kendu genunean nolabait ere positiboki eta negatiboki motxila hori, Estrikaian motxila hori, estetikoki eta taldian izaera bat, izaera berri bat sortu behar genula. Eta horrek batean eman zizkogun bide berri pila bat, bai irudi aldetik, diseinuetan, marrazkitan eta taldian izaera berri sortzeko. Eta sortzeko hortan talde berria izan dakoan, ematen dik batean bideanak irikita dazkak eta nahiken bidea aukeratzeko. Orduan, hasieran zana bildur bat eta izen aldaketak berriz zerotik hastia ekarriko zigun bildur hori, aurre iritzi hori, azkenean bilakatu zen bide berriak ireki eta zerbait berria sortzeko oso divertigarria. Sorkuntza lana pandemian zehar burutu dute taldekideek. Ondoren, entsegu lokalean bordubiltzen dira kantuak. Eta horietako 9 joan dira diskora. Kantuan sorrerak pixkat 3 fase bezala pasa ditu. Lehenengoa izan zen norbeak proposatu zituen kantuak, etxetikanen landu genituen kantuak eta bialtzen genizkion beste taldekidei gitarrak, bateriak eta dena osatutako zirriborro bat, baina bai instrumentu guztiekin. Gero bigarren fasian elkartu ginean laurok eta etxean hasi ginen lantzen doinu horiek, pixkaten konponketak eta gehitu genizkion eta hotxak gehitzen hasi ginen. Horrela osatu genuen 18 bat kantuko maketa bat, esango dugu. Hori eraman genion Galderri, proposamena egin genionean behak onartu zuen, eta behakin lokalian hasi ginen, 18 horietatik 12 zirriborrokin hasi ginen. Eta 12 horietatik 10ekin, 10 landuta iritsi ginen estudiora. Orduan estudioan 10 horiek landu genituen, eta azkenean bat ez genuen bukatu, eta orduan diskan 9 genuen. Berezia izan da maketen bidez funtzionatu dugu. Erikek asko konposatu du, egia jan, Odeik eta nik baino gehiago ere. Diskoko kantu gehienak dira Erikenak, eta Erik gitarrista da ere jendeak agian badaki. Eta gero, da bai Eriken kantak, bai nereak eta bai Odeienak bakoitza dauzkala bere ukituak, ez bezala. Eta gero bateratzen den momentuan bestek osatzen dute eta hor lortzen da nolabaiteko koherentzia. Taldeak hardcore punk eszenan kokatzen du bere burua. Ez bakarri musikalki orbita horretan daudelako, baizik eta zuk zeu egin filosofia jarraitzen dutelako.
Bai, azkenian guk hardcore punk ingurua edo deitzen dion horri zuzeuk egin estena hortatik gatoz, horri biligea eta horre ongea beti. Eta hori da ezagutzen deuna, eta hori da gauzak egiteko ezagutzen deun modua, eta hola egiten den jarraitzen deu, hori dalako dakigun modua. Eta egia esan hori komodo gaude, guztua gaude. Guk eukudakaulako gauzak egiteakoan erabakitzeko ahalmen asko, eta gauzak nola egin erabakitzeko. Eta hori batez ere nabaritu dugu promozio kontuan. Gaur egun kantuen aurrerapena anuntziatzen hasten da hilabete batzuk aurretik egiten duzu bideo motxa, eta momentura igea espektatiba sortu nahian bezala, eta gero egia zen inorrez dago gure nola esan kakanaste hauen zai, sare sozialetara bestelare sartzen gara egunero, eta zentzu hortan oso libre sentitu geha, oso arruntin ditugu, dena publiko indeunetik handizka zuzenien jarri genuen zintzilikatu genuen, eta ez dugu singelik, ez bideoklipik, eta ez egin. Orduan, hor nola bai izan da jarrera bat erabaki deuna, nolabide generalak edo danak beti informazioa sortu eta egin ez dezuna ere kontatzen dezun garai hortan, guk erabaki dugu egiten den guztia ere ez kontatzea eta publiko itea, azkenean publiko dan zatila. Diskoaren grabaketa Bonbereneako estudiotan burutu da. Ahotsak berriz, Ferrapoaren etxean landu dira. Grabaketa sesioak Carlos Osinagaren esku joan dira, Mikel Kazalisen begiradapean. Batetikan beti Mikel Kazalisekin ibili geha, eta orain gontan Mikel ere onda estudioan gurekin, eta gogoan neukan aldatzeko, dinamikak ere aldatzeko, askotan beti estudio berdinen eta ordutegi antzekoak eta lan egiteko modua errepikatzen danean emaitzare antzekoago izaten da, eta bagenun gogoa pixkat aldatzeko, ezta? Eta jungean musika estilotan, ikutzei gutxap, badala estilo horiek landu dituen pertsona bat, oso laguna guretzako, oso gertuko pertsona bat, eta orduan momentu batean koinzitzezun bai soinu aldetik eta bai laguntasun harreman aldetik, guretzat lujo bat eta placer erraldea. Gaina Mikel Beare izan genuen gurekin estudioan, guretzako gure famili eta taldeko partaide dela, eta txapekin oso guztua, behakin ibili ginean grabatzen, grabaketan asko gozatu dugu. Ez dugu izan denbora asko denok elkarrekin egoteko eta lan kontu egatik eta bar, baina izan ditugu momentuak aprobetxatzen saiatu geha eta prozesu hortaz disfrutatzen saiatu geha eta uste neurri batean lortu deula. Estrikaia taldean gitarren presentzia handia zen. Bazka egitasmoan ere badute bere garrantzia. Baina Odeiren eta Txominen seisokak bestelako erritmo eta riffetan saiatu dira. Pedalak eta ampliak ez dira behit ezpada desberdinak, jadanik badazkadala bi ampli eta bien artean bilatzeu dela oreka bat. Gehiago da jokoa desberdina da guztiz, estrikaian ziren betiko akordeak, kintarekin eta betiko riffak. Hor bilatu dugu beste ukitu bat, noixiagoa, zaratatsuagoa, poperoagoa igual, grungeagoa, beste estilo batzutatik hartu dugu eta hola osatu ditugu kantuak. Bai, egia da, gitarra lana oso ona dagoela eta berez estrikaian muinean ere garrantzi askoak ate, pixo askoak ate. Baina, bai, egia da, esango nuke ere, bajuak badaukala presentzia oso nabaria diska hontan. Bateriarekin batera uste dut oso dupla ona egiten dutela bajua eta bateria eta bajuaren presentzia gehien bat, ez? Eta antzematen da gehien bat zuzenekoan eta gero estudioan ere nabaritzen zen, ez? Bajua desagertzen zenean zer nolako pixua zeukan benetan, ez? Diskan. Galderrek aipatu bezala, bazka talderen indargune bat base erritmikoan dago. Erik aritu da basua jotzen. Bateri joleranetan berriz, Galder bera. Bai, hasiera batean zirriborrotan oinarri bat, kanta gehienetan oinarri bat egin nuen eta horren buklea. Orduan aldaketa askorik ere ez zegoen baterietan. Hori Galderrek gero eman ziren bizitza eta benetako bateria hori. Adibidez, bajuaren kasuan, kanta asko gitarrakin sortua dira. Kanta batzuk nik behintzat gitarrakin sortu ditut. Eta bajua grabatu izan dudanean, izan da,
honi baju bat sartu behar zaio. Eta ez dut, egia esan, asko ez daude oso baju linea oso landuak, eta batez ere igual izan da bateriari lagundu eta kantak eskatzen zuen hori egitea. Bai, aspaldi ez duela jo baju garbi batekin, edo distorsiorik gabe, eta diskan bai lortu dugu soinu hori, grano polit hori, eta era berean, pisu, txuta, presentzia mantentzea. Zerrapoak landu ditu ahotsak eta azpi ahotsak. Lan ikaragarria egin du, melodia eta oihuak uztartuz kantuetan. Bai, esango dugu, estrikaian erabiltzen genituen osagaietatik gaur egun erabiltzeari utzi dioguna edo gutxien erabiltzen duguna abiadura dela, baina abiaduraz gaindiko intentsidadeak eta beste erabiltzen genituen osagaiak mantentzen dira. Eta abiadura jetzi den momentuan, batzutan eta batez ere ahotsetan ematen digu margen gehiago gauza gehiago sartzeko, eta hor Ferrek kriston lan egin du. Grabaketan ahots asko sartu ditu eta lanketa handia egin du ahotsekin, eta bai koro aldetikan ere lanketa ikaragarria da, eta oso gustua gaude, guretzako lujoa izan da. Musika grabatu genuen Bonberenean, eta gero ahotsa grabatzeko joan ginen Ferren etxean, montatu genuen etxeko koltsoiekin improvisatu genuen estudiotxo bat, eta horrek eman zigun aukera ahotsetan zentratzeko, ahotsak lasaiago egiteko, eta Ferrek bertan bere etxean, beha komoduen dagoen tokian, eta nik uste emaitza nabaritzen dela. Nabari da lasai hartu ditula, landu ditula gauzak, eta musikalki ahotsak hasiera batean sortu genituen musikek ahotsa lehenengo golpian eskatuen badizu ere modu bateko ahotsa, egia da Ferrek hor buelta bat eman diela, beste norabide batzuta jundala, oso melodiko jundaz, oso zati gordinak dian puntu batzutan, eta horrek abestiak irikitzen ditu oso espazio ezberdinetara, eta hortan gu oso guztua gaude. Guretzako lehen esan dugun bigarren fase hortan da elkartze ginean, da Ferrek bere ahots proposamen ekartzen zituenean, guretzako lujo bazan ikustien nora eramaten zituen abestiak, guk aurkeztu genituen abestiek, behak ze mailatara eramaten zituen, ze espazioetara eramaten zituen. Bai, dudaik gabe. Hor kriston lana egin du, eta kriston erronka izan da, klaro. Estrikaian, zen, basatia zen eta, baina, era batean ere simpleagoa zen. Kantuak baziren, horren gainean abestu altzen nuen lasaiago hemen, tempo aldaketa asko dago, riff aldaketa asko dago, batetik bestera zuzenean, disonantzia desente dago, orduan, klaro, disonantzia horien gainean abestu eta melodia bat egin, badalana. Basoaren ilunean dantza izena daramalan berriak, eta iluntasunean dantza egitea aldarrikatzen du izenburuak, beti fokopean egon beharrik gabe. Hitzetan eta kantuen izenetan berriz, animaliak eta hitz jokoak dira nagusi. Azkenean pixkat da, gu gizarte honetan nola sentitzen geanan islaga bat. Esan dezakegu, gaur egun sare sozialak eta norbere burua saltze horrek hainbeste garrantziakan hortan, eta beti fokuan jarri behar hortan, gu ez geha oso komodo sentitzen, orduan gustuago gaude beste giro batzutan. Giro fokutikan aparte dauden giro batzutan, eta gure jendian inguruan, eta beti zure burua saltzen egon beharrik gabe. Hor jartutegea guztua, eta pixkat basoaren ilunea, guk horrei nolabait atal horrei deitzen diogu basoaren iluna, eta dantza da modu bat esateko basoaren ilun horrek ez daukala zertan negatibo izan berrik, hor gaude guztua, hor sentitzen geha aske, eta hor dantza egiteak bada modu bat esateko, kuraiak bere garean iluntasunari barre egite zion bezala, guk iluntasunean dantza egiten dugu. Bai, ia oharkabean atera den zerbait izan da, eta Ferrek kriston habilidadea dauka hitzak egiteko, hitzak kontzeptu batekin lotzeko, eta azkenean zentzua hartu du guztiak, eta bai, ematen du ia disko kontzeptual bat
izan litekela edo, baina ez da zerbait, bilatu dugun zerbait edo. Taldeak 8 emanaldi iragarri ditu diskoa aurkezteko. Areto txiki eta gune autogestionatuetan izango dira kontzertuak, taldearen eremu naturalean. Bai, guk nahi genuen hau festa bat bezala ikusten genuen, konten gaude jotzeaz, besteik gabe, benetan, jendearekin partekatzeaz, eta nahi genuen hurbiltasuna mantendu, gero hori da gure betiko gauza eta hori mantendu nahi genuen. Eta bestalde ere bilatzen genuen Euskal Herri osoan jotzea. Bilatu dugu pixkaldu jaldetasuna zaintzea eta leku guztietara iristea. Eta hortako daude kontzertuak bai Lapurdin, bai Nafarroan eta bai Eaen. Entsegu lokaletik estudiora, eta estudiotik zuzenekoetara. Kantua kontzertuetan probatzeko tenorea du orain taldeak. Bai. Gaina dira etxean asko jo ditun kantak, orduan ja lokalera joan ginenean ja izan zen como, bai, zegoen, no? Kantu hauek badute zuzenean eta elkarrekin jotzeko behar den hori eta zuzenean behar den, ez dakit, potentzia hori edo, bai, gogoa badugu. Nik uste baita ere azkenean esan dugu, ez? Roka da eta rokatik iturri desberdinetatik edaten du eta zentzuketan uste dugu jende desenteri iritsi dakiokela eta espero dugu kontzertuetan jendeak ongi pasatzea guk bezala eta bai, dantzatzeko egina dago eta partekatzeko. Bai, zalantza asko eduki ditugu horrekin, ze, klaro, ordu erdira ez da iristen diskan iraupena eta ez genekin oso ondo diska bere horretan jo eta kitxo edo nola. Eta azkenean, kantu berriren bat joko du, sorpresatxoren bat edo bertso bat egongo da. Bai, ere ez genuen asko luzatu nahiago dugu kontzertu trinko bat eta motz geratzea luze baino. Horra, espero gu neurria topatu izana eta ikusiko dugu. Aurrera begira zuzeneko emanaldi hauek ditu buruan bazka taldeak. Hortik aurrerakoak denborak esango du. Bai, osoki. Diska egitea janik izan zen, espero ez genuen zerbait, espero bai, baina iritsi gara diska egitera eta oso konten ginen, eta orain kontzertua jotzea ere da zerbait gozatu nahi duguna, eta momentua bizi, albezain ongi bizi, eta gerokoak.